12 ordu inguruko miaketaren ostean, atera zituzten Hernaniko herriraren egoitza nagusitik atxilotuak. 11 guztira, egoitzaren behekaldeko irteeratik bideratu zituzten gehienak. Jon Garai eta Nagore Garzia ordea aurreko atetik atera zituzten. Herriraren aldeko oihu eta kantuen artean tentsio uneak bizi izan ziren. Kazetariekin ere oldartu zen Guardia Zibila eta Ertzaintza. Atxilotu guztiak aurreko atetik aterako zituztela esan eta hala ez egitean prentsaren artean mugimendua sortu eta gogor hasi zen oihuka polizia. Herritarren aurka gogor egin zuten. Ertzaintzak hainbat pilotakada botatzearekin batera, borra atera eta golpeak eman zituzten. Amalur Mendizabal Amaiurreko senatariak jaso zuen golpeak burua ireki zion. Guardia Zibila herriraren egoitzara oihuka iritsi zen unetik, jende ugari bildu zen atxilotuei babesa erakusteko. Martin Garitano Gipuzkoako aldun nagusia, Loitzune Txarola Batzar Nagusietako bozeramailearekin batera ere bertan izan zen, egoeraren berri izateko. Ertzainek ordea ez zieten informaziorik eman. Xabier Mikel Errekondo Amaiurreko diputatua eta Hernaniko alkatea Luis Intxauspe ere bertan izan ziren denbora luzean. Etengabeak izan ziren tentsio uneak egun guztian zehar. Goizean Hernaniko 4 gazte identifikatzearekin batera, herritarren aurka hainbat aldiz egin zuten eraso ertzainek. Guardia Zibilek ere borrak ireki zituzten. Miaketa luzearen ostean, herriraren egoitza zigilatu eta ihes egin zuten Guardia Zibilaren 5 furgoneta, beste hainbat patrol eta ertzainek.